seginan, zakin, Arkaitz. 14 urtekin eskolako lagun batzuk, Manu Castilla eta Leo Arzuaga eta... Inigo Iztara, da Calvo. Dantza talde zen, da nola zakite txistua jauze gendula, eta gaina dantzako musika guztiak bagenezkien, jotze ginolako, itxo, boko no behiz hau ensaio, eta lakote joan ginen, eta gana seginan jazta. Ja, handik aurrea. Arkaitzen ingo nirun, desegin nintzen geho, handik 2 urte. Guate ginen, handik 2 urte, 17 urtekin. Guk kon gaudela, gotzen naiz, nola folioiakin da, talde bat nintzen, desegin bizatitan. Eta handik atera ginen ja, zera, udaberrian. Udaberri etzan ordurako geldituta zen. Geldik bai. Eta gero sartu ginen da berriz. Reaktibatu zen zarrakin eta gure generazioakin. Aurreko beleno aldia eta gureakin. Eta orduan ja bat nintzen. Txistuleri bandare zen, bizilbote... Handia, bai. Lau txistu... Eta, bai, banda kompletuak egin zen. Zakin, urrusolakin. Joamari. Txurritxu, Joamari, bere anaia. Tximiniz, Mehilmari, Burubilok. Kriston tropa. Bueno, Joamarik ez dezun. Musika asko, baina txistura egin bakarra da. Ensaioak asko zian, baina aktuazioak epila hortik. Aktuazioak asko. Udaran da, udaran etengabe izan. Eta horrela hotzezun asko taldea. Olako zekitiak? Herriko festetan dantzarik egon. Programan dantzarik zaten. Bai. Etzan lan komertziala handi etzan inbiar, gehiago zen eskaera irantzun, hemen festaia eta ordu nala zen. Gasko zen identidade, euskalduntasunaren identidade izaera, gehien bat asko. Adibidez nik uste oain ni bintzat nik, hola pertsibitzen dut, oain dantzarik dira, dantza kalidaden dantzari hobeak dira, finagoak, profesionalagoak, hobetu egiten dute dantza, estilo gehiagorekin, bizio gutxiagokin, igual gure garaiko entzuten badute, ez dute hori esango, baina nerea bintzat, dantza hobeto, baina orduan gehiago identifikatzen zen euskalduntasuna. Abertzaletasunak. Eta nire gotzaiz bat tonterio bat zen, baina ikurrin dantzakin adibidez, ikurrin dantza inbehazten obligatorio horreko askotan, eskatu txizioten. Eta ikurrin dantzatzen bat zen, jende azte zen buiaka, karrasika, eta bezatu, gaur egunean hori jende ikusiko, eta bestera bat, oengo gaztea bestera bat ikusiko, baina esatzen eka ondala 40 urte, situazioa desberdina zen. Hala zen, bai. Kultura mailan etzeko. Gure txistua akustiziona baita ere, txistua jotzea ere, ezan beste baina, txistua jotzeko igual zarran gauza zen gaio, baina baita ere hortzen zerbait. Bueno, guk euskaraz hitz egin duen, baina bazeon jende euskaraz ere etzun egin. Kalean hitz egin duelako, baina ez gehiago dantza taldean ginelako. Ez. Euskara etzan nolako... Ez etzan nahin... Guk hitz egin duen, gure artean hitz egin duen baina euskaraz hitz egin duen euskaraz eta erdaz egin duen duenak erderaz. Eta orduan hitz egin euskaraz, oango aldean asko ze gutxigo. Gutxigo. Dantza taldean gutxigo. Ez da jakin, jende askok... Gero gazte asko ere zegoen euskaraz etzekin ere. Orain bai, orain gehienak igual asko gutxigo jakingo dute, baina orain jende asko zegoen ere etzekina. Garai hartan nahi dela 30 urte. Orduan hor asko gaztelera zitzen. Geure hartan euskaldunak ginenak eta bai, baina gero nola talde handia ginen, izugarrizko taldea eta bate biltze ginen gaina, ginen kriston banda, kale atetze ginen ginen. Orduan horregei askotan gaztelera zitzen. Bai, taldean bertan bai jendeak euskaraz askok etzekiten. Etzekiten ez, asko. Nik uste berez baita ere eskoldun jendea nahiko folklorikoa, nahiko tradizionalista gea, ez? Nahiko folklore asko gustatzen zaigu, oso konservadorea gea, lehengo zarreko gauzak mantendu nahi ditugu, hasi bersolaritza, hasi hemengo euskal deportek, hasi instrumentuak, hasi txistua izan dara besatu, ez da instrumentu oso kompletua, eta alare hor dago mantentzen da, eta gero jende gehiago jotzeo lardaskatzen bintzat, nik uste horretan izateko era dela. Asko ze improvisatua. Etzan, hanbesteko antolamentuik etzean. Dauko zuen antolaketa hori, sesioak eta artxiboa eta... Lehendakarik etzean. Batek representatibidea izango luke igual, zaharrenak zianak igual batek, baina bestela. Eta harremanetarako horreztasuna zuenak eta, jazta, kargoa aspertu arte de por vida. Etzean gehiago, etzean, bilerak ez bilera egiten gehiago. Problema grabe bat izan dut.
Ez genuen, holako beharrik ez genuen, asko ze gutxiko zen, lan gutxiko zen. Adibidez, artxibo bat eukitzeko ere gai ez ginen. Partiturak behar ginolako gugi ez ginen, baina... Alondiga dago leku, zarran etxia dagoen. Baina bantzen justu gela bat erropantzako, Eta gero mai bat eta... Kristonomediakin eta mai bat kartaketan gozatzeko. Eta orduan errit ezan, orduan etxean zeik, eozin lekutan errit ezan da, sartzen zinen da, kea hobea dago. Zuen dantza, gero gure azan, ensaio egin da, gero potea. Eta horren jute ginen, 80 lau. Gontzan kuadrilla bat, tartan zapan ensaioa, eta gero potea, edo festa baldin mazien herrin baten. Autobusak kotxea hartu eta festeta. Edo aktuazio baldin mazen, aktuazio gukatu eta gero, angel ditu. Zan, nahasketa dantzari taldea eta kuadrilla. Diversión eta hobby, ez? Zenbat alditan, zenulako nahikoan saiatzen baita ere musikoak, konfunditu musikoak. Repetizio más salto edo beste Olakoa... Konpontzen gendu sorrela martxetan. Erdi paratzen ginen hor, da... Dantzari guztiko la miratu eta... Dantzariak nahaztu zizian, oire gala da. Eta askotan, aldatu imerken dugu, baina 10 laun musika aldatzea dantzariak konbitu zelako, horrebitzek ginen erdi purdiz, eta... Baina gure nahaztu ere, gure... Eta ordu asko pasatzen ginen alkarrik. Elkarrekin gero. Asko, batetik vieja asko ziolako, gure bai. Eta viejak asko lotzeu, ez da berdina ensaio ordu pare batin eta bakoitzetxea jun, egun oso pasa, viaje oso egin, 3 egun pasa, lo nun baita alkarri egin, eta orduan horrekin nik uste asko lotzela baita ere. Festetare batean jute ginen, festa guztita. Bai. Ensaio eta gero zeo zehartzeare batean ibiltze ginen horrek lotura ondila itxezun. Asko bat ezean, aurreago batzeago, barba pareja igual. Dantzari talde bat zen, baina kuadrilla ere bat zen, oso... Asko esatea da kuadrilla bat dantza egiten duna, ez? Baina dantzarik eta kuadrilla orduan horrek asko lotzen dula, dana gadin bereko, dana batea, eta orduan asko atea zian, bikote asko. Orduan ez zan beste viajatzen, orduan ez zan normala batzuk jutea Bretaña 15 edo zen jutea, eta horri biltzea 50 laun, gure aktuazioetan 50 laun nire jute ginen, o 55 laun. Tolosako referentzia udaberri da, orduan Tolosarentzat, herriarentzat udaberri dantzari taldea da. Eta gero egiten den gauz ona ere da, ez dela bakarrik dantzarien taldea baizik, eta hori nola egiten dien ikastarau gaztentzat, eta jada beste proiezio handigo hartu du herrin. Ez du ematen, baina jende asko ikuitzen dio. Eta orduan, oin semeek edo oin launak, juten dira fandango tarinarin ikastea, eta txiki ikastarok itea, eta esan hori lehen etzeko da horrek indarra handia ematen jo. Ez da horrek zabaldu itea udaberrin, hori ez dute talde guztik egiten, ez daukate indarrik talde guztiko egiteko. Eta hori oso importante da, netzako. Urteak baino gehiago nik esango nuke, maiz da ez 60, 20, 40, azkenean aguantatu behar dela, ez lako gauzak. Urte pasa dira eta gauzak egiten du. Eta zuek hemen digo 30 urtetara esango zeba, behira, gu hortan ibili ginen grabazio egiten da, eta gauzak egin du, seguro.